Hizkuntza portaerak hausnartzeko eta nola jokatzen duen egunerokoan hausnartzetik hasten den tailerra da. Abia puntua da norberak egunerokoan ze egoera dituen, ze harreman dituen, eta harreman horietan nola jokatzen duen hizkuntzari dagokionez, ez? Eta jokaera horretan zenbatetan ikusten duen bere burua, berak nahiko ez lukeen bezala hitz egiten. Hizkuntza hautuari dagokionez, ezta? Behin egoera horiek ondo detektatu eta ondo atzemandakoan, saiatzen garena da, horren atzean zer dagoen. Zein da aldaketa hori gertatzeko arrazoi nagusia. Eta ohartzen gea, batzutan ez dagoela pisuzko arrazoirik, dagoela ikasitako inertzia bat, eta orduan horri buelta ematen saiatzen gea tailerrean zehar. Hor, pisuzko arrazoirik ez baldin badago, gu lehen hitzetik euskeraz manejatzen has gaitezke edozein egoeretan eta edozein lekutan. Orduan, ideia hori transmititzen saiatzen gara tailer hauetan. Beti ere, egoera horiek asertibidadearen ikuspuntutik landuta. Horretarako behar da ahalduntze prozesu bat, eta bide horretan asertibidadeak pista asko ematen dizkigu, eta baliagarria da, parean daukagun pertsona hori geure ganatzeko, eta geurekin bat egin dezan. Geure historiangatik, gure arrazoi anitzengatik, gure jokaera bizkat desitxuratua daukagu, ez? Hizkuntza portaera desitxuratua daukagu, eta orduan alde hortatik egoera gutxiagotu batean bizi den edozein kolektibo bezala, euskal hiztunok ere askotan sentitzen gea, beste baino gutxiago bagina bezala, eskubiderik izango ez bagendu bezala, eta orduan hor komeni da mailan kolpe bajo eta ez, ni ere banaiz beste edozein bezain beste, eta banaiz nor, ezta? Eta, hor, ideia horren bueltan, garatu, sakondu, hitz egin, eta, gero burua jantzi ere, aldi berean, egiten dugu tailerretan, ez? Dakigunez horrelakoetan, berotan, berehala dator, ez? Aldatzeko gogo, grina bat. Horrelakoetan gertatzen da modua, denbora neustea da, kostatzen dena gehiena, ez? Baina lehenbiziko bulkadan, nik esango nuke baietz lortzen dela, aldaketa bat eragitea. Gu izango gara desorekan denbora askoan eta urte askoan oraindik biziko garenak euskal hiztunok. Eta hori urte askotan oraindik ez da aldatuko, beraz geuk berrindartu behar dugu, zerbait berrindartzeko sistema bat behar dugu, bide horretan irauteko eta inoiz etxipenera ez jotzeko, ez? Baina gero behar dira, inguruko erakundeen, taldeen, herritarren, instituzioen, danen lan amankomun bat behar da, norabide berean, ezta? Nik uste dut horrela bakarrik aurrera egingo dugula. Hau azken batean da, nahi personal batetik, euskaraz bizi nahi batetik, nahi kolektibo batera eraman, eta hor etengabeko indarberritze, sinergia, ondo pasatze, horren bila jardun izangoa. Bai batzutan literatura bidez, beste batzutan antzerki bidez, edo beste batzutan kirola ere igual behar da, hizkuntzarekin atxikitzeko, ez? Edozein atxikitze modu beharko dugu, euskeraz aurrera bizi nahi badu. Nola bihurtuko dugu euskara denon hautan ibiltzea gure eguneroko harreman hauetan, bai? Niko handik euskaraldiaren izen emate garai hontan jendea nahiko, nola esango nuke, kokilduta bezala somatzen dut, kontuz, erderaz datorkizun baten aurrean euskaraz egin dezakezu, elkarrizketa elebidun bat mantendu dezakezu zuk euskeraz eta beste gaztelenez ulertzen badu. Horrelako gauza hauek handik oso gutxi barneratuta dauzkagu. Eta, horiek barrenatzeko pedagogia asko beharko da. Azken batian, zein da? Nik zein nahi dut, nola bizi nahi dut, eta bizi nahi duan hortan, nire aletxoa da
aldu da nabintzat egitea. Eta hortik, bueno, bada, euskaraz bizitzen saiatu, zuk ahal duzun espazio guztietan. Txalo, bero bat mesedez. Inazio, Usarralde entzun dugu, tailerren inguruko aurkezpen honegaz, eta ondino beste 80 minutu geratzen jakuz. Egun amaitu aurretik beste esperientzia asko ezagutzeko. Da jarraitu egingo dugu, denporak azkar aurrera egingo dauelako. Urrengo gonbidatua deituko dut jadanik sartu daiken, Manes Agirre Arriola bengoa dugu bera, Txalo bero batega sartu daigun, badakit prest dauela eta... Kaixo Manes. Kaixo. Gorbeialdeko kuadrillako teknikaria 2009-tik, Aramaio horra dugu bera eta jaio alzan urterik onenean jaio zan, 1982an, Euskal Filologian eta Literatura Teorian eta Literatura Konparatuan lizentziatua, AEKan eta EMUN kooperatiban behibilitakoa da horren aurritik, artikulu asko argitaratutakoa, seguru nago bertsolari moduan ezagutzen dozuela, bertso munduan asko ibilitakoa dalako bera, baina horrek danak ez gaurkoan jatorku Gasteizen Izaskun Arrue kulturgunearen eta UEuren artean antolatu daben Euskaldunentzako jabetze eskolaren dinamizatzailea be badelako. Eta hori da aurkeztuko dozkuna hain zuzen be. Euskaldunentzako jabetze eskola Gasteizen, 7 jauzi. Labur-laburra salduta zertan dan, esandako bi erakunden arteko elkarlanak sortu dau jabetza eskola, eta hilero egindabezan saioetan gogo eta indabe menpeko izatearen garrantziaz, kontzientzia hori lantzeaz eta bestelako metodologia kontuez. Feminismoak erakutsi dozkuna zelan aplikau be, zelan bai landu dabe, da orduen atzo entzun genduzan gauza batzuk seguru baliagarri direla bere aurkezpenerako. Gure dozunean, Manes, zeurea da berba. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabi. Bueno, kurrikulumean igual gehitu beharko nuke, Xabiren fakultate kide izatearen ere bai, hori ore bada. Lehenengo kursoa izan da, horrek esan nahi du gehiago etorriko direla, Gasteizko Euskaldunen jabetze eskolarena, eta gaur egingo dudana izango da pixkat, bueno, kursoa bukatu da, orain dela 3 aste uste dut eukigunela azkeneko saioa, eta ez dut egingo igual kursoaren laburpen bat edo aurkezpen bat, baizik eta igual ikasturtean zehar egindako saioetatik ateratako ondorio batzuk azaltzen saiatuko naiz jabetzearen kontzeptuari begira. Bai, hori izango da helburua. Testuingurua pixkat labur-labur azaltzeko, hau nondik sortu zen esatea komeni da, ni gustatzen zait kredituak pelikularen aurretik esatea, ze gero inork ez du kasurik egiten, orduan. Hau Lazarraga Kultura Elkarteko Iñaki Lazkanoren buruan sortu zen, Gasteizko kide bat eta lagun bat, eta bueno, ideia horretatik abiatu zen asmo hori gauzatu da Izaskun Arrue kulturgunearen barruan, programazioaren barruan, eta UEuren lankidetzari esker. Aipatu nahi ditut Uxue Ridarkaute eta Iratiziar laguntza handia eman dutelako. Ni tokatu zen dinamizatzaileana egitea, eta labur esan da, urrian hasi eta maiatzean bukatutako 7 saiok osatu dute zera, ikasturtea 7aren bueltan ibiliko gara, ikusi duzu tituluan ere 7 jauzi jarri dudala, da simbolo bada, ez da, jauziena ez da, aurretik Sarasuak esate zuen jauzien kontzeptu hori, da atzo taupakoek batera jauzi esate zuten, ez hartu hain serio, da tximaz, txorrada bat, bale? 7 saio izan dira, saio bakoitzak gai bat izan du, eta gaiak ez dira errepikatu, izlarien araberakoak izan dira, hor ikusiko duzue. Bueno, Goiatxo Oiartzabal eta Mikel Irizar egon ziren adibidez, ez ditut denak aipatuko, baina etorkizunari begira egon ginen beraiekin, kulturari buruzko, edo euskal kulturgintzari buruzko beste saio batzuk ere izan ditugu, tartean azkenekoa, Simon Fuchs, Mikel Aion eta Amets Arangurenekin, berrikuntzari buruz, Idur Eskizabel ere egon zen, oso saio interesgarria izan zen adibidez. Bueno,
7 saio hemen bat falta da, eta hori da aurkezpenekoa. Aurkezpenean Gari Goikoetxea egon zen, Euskal Herriko egoera soziolinguistikoaren olako argazki bat egiten. Bai, saioetan gaiak ez dira errepikatu, baina dinamika bai errepikatu da, eta hori aurrera xeago azalduko dut. Eta egingo dudana da, 7 simbolo horrekin jarraituz, saio bakoitzeko aipu bat jarriko dizuet, hizlariek esandako aipu bat, eta horretatik abiatuta ideia bat azaltzen saiatuko naiz, aber ondo ateratzen den, Vale. Bueno, hasiko gara. Lehenengoa, justo orain gainea, talde dinamikan honi buruz ibili gara, suposatzen dut danok ibiliko ginela, zer da jabetzea. Eta igual bukaeran pasatuko naiz jabetzearen da alduntzearen arteko zera bat, bueno, diferentziazio bat egiten saiatzera. Bai, Idurre Eskizabelek atzo ere aipatu zuen, eta gure saioan ere aipatu zuen, bueno, kultura soziolinguistikoari buruz asko hitz egiten dela gaur egun, heziketa soziolinguistikoa ere atzo Iñaki Martínez Lunak aipatu zuen, gaur Sarasuak ere bai, baina kontzeptu horrekin kontu zibiltzeko abisatzen du Idurrek, ez? Eta abisatu zigun. Claro, zientzia da, baina ideologia ere sartzen da hor, ez? Ezin dugu Euskal Herrian hitz egin kultura soziolinguistikoari buruz botere harremanez hitz egin gabe. Bai. Orduan, jabetzea, eta hau da oso osorik jabetze feministako eskolei hartu diegun kontzeptu bat, jabetzea da norbere posizioaren kontzientzia hartzeko prozesu bat, ez? Eta hor nahi baduzu sartu daiteke ezagutza soziolinguistikoa, informazioaz jabetu behar dugu, baina hausnarketa bat ere badakar, eta garrantzitsua da konturatzea gizartean norberak duen lekua zein den, ez? Jabetze feministarako eskolak sortu ziren, emakumeek naturalizazio egoera bat bizi zutelako, ez? Hasierako diagnostikoa hori zen. Naturalizatuta daukagu, gure posizioa hau dela, gu emakumea garelako. Bueno, ez da horrela. Gure posizioa hau da, hau delako, menderakuntza egitura batzuk gu posizio honetara ekarri gaituztenak, ezta? Bueno, jabetze feminista, Euskaldunen jabetzerako eskolaren oinarria hori da. Euskaldunok menperakuntza estrategia baten ondoriozko posizio batean gaude, eta posizio hori ez da naturala, egiturazkoa da, edo provokatua da, ez? Zerbaiten ondorio da. Orduan, jabetze prozesuak eskatzen du horretaz kontziente izatea, eta hori da jabetzea, ez? Zein den benetan zure posizioa ikustea. Eta baita ere, posizio hori zerk provokatzen duen aztertzea. Menperakuntza egitura horien inguruko azterketa bat egitea. Beste aipu bat aipatuko dut, ez da Idurrerena, da Marcela Lagarderena, eta esaten du, klaro, hau jabetze feministako eskolei buruz ari da, emakume batek, eta emakumea esaten dudanean, genero disidentei buruz ere ari naiz, emakume batek jabetze prozesu bat egiten duenean, objektu izatetik sujeto izatera pasatzeko atea zabaltzen zaio. Hau da, bere posizioaren kontzientzia hartzen duenean, badauka bide bat horri buelta ematen hasteko. Eta hori aurreratuko naiz bukaeratik, hori izango litzateke ahalduntzea. Edo nik ulertzen dudan moduan behintzat, hori ja ahalduntzera pasatuko ginateke. Hori da ez duguna egin guk, Guk jabetzea egin dugu ez ahalduntzea. Orduan, jabetze prozesu baten beharra nork dauka. Eta orain ja, Euskaldunoi edo Euskal hiztunoi berrira jarriko naiz. Gizartean bere lekua zein den irudikatzen duenak, baina irudikatu dezake, gizartean bere lekua zein den. Baina igual ez da kontziente leku hori izatera eraman duten mekanismoak zein diren, ez? Eta mekanismo horiek deskribatzea da eskolen helburua, hori da. Lehenengo puntua, listo.
bigarrenera pasatuko gara. Lehen aipatu dut, Gari Goikoetxea, bere izan zen eskolako aurkezpenaren ardura izan zuena, eta termino famatu hori, bidegurutzearena aipatu zuen, baina asko gustatu zitzaidan, ze ez zuen esan euskara bidegurutzean dagoela, baizik eta esan zuen, ez dela bidegurutze bakarra. Bidegurutze askotan gaude, gaur egun, Euskal Herrian, Europan eta munduan, ez? Eta berak esate zuen bidegurutze horiek ezin direla bereizi. Orduan, askotan, gaur egun, errealitatea hautemateko dauzkagu inoiz baino tresna gehiago, inoiz baino informazio gehiago daukagu, eta hala ere, inoiz baino zailago egite zaigu realitatearen konplexutasun osoa ulertzea, ez? Ez zuten dugu euskara bidegurutzean dago eta horrekin gelditzen gara. Bueno, guazen horri buelta eman eta begirada ampliatzera, ez? Zenbat bidegurutzetan gaude. Zergatik dago euskara bidegurutzean, beste bidegurutze batzutan gaudelako. Ekonomikoa, soziala, identitarioa, badakizue, ez? Jabetze prozesu baten, esango nuke, realitatea behar bezala hautemateko tresnak ematen saiatu behar dugula, ez? Guk deskribatu dezakegu gure ingurukoa, edo gure posizioa ulertu dezakegu modu batean, baina baldin badator Gari Goikoetxea, edo baldin badator Simon Fuchs esatera, gauzak horrela direla uste duzue, baina benetan atzean dagoen mekanismoa hau da, ez? Hor dago. Realitatea hautemateko tresna berriak jasota, jabetze prozesuan aurrera egingo dugu. Bai. Aurrera. Beste saio bat izan genuen 3 kultur espaziotako kideekin, Azpeitiko Kulturaz kooperatiba, Airaldeko Faktoria eta Izaskun Arrue kulturgunea bera, eta bertako kideek beraien terrenoari buruz hitz egin ziguten, eta gai bat atera zena izan zen, gaur egungo kulturgintzaren konsumoa nagusi den sistematik harago joateko gogoa daukatela 3 espazioek, ez? Hau da, kulturgintzaren transmisioa ez dela oholtzatik publikora egiten, baizik eta beste modu baten. Eta horretan, euskal kulturgintzan daukagula defizit bat. Azpeitian adibidez kontatu zuen Xabier Aranbarrik nola institutuetako ikasleekin egiten dituzten, uste dut bitartekaritza ditzen diotela, okerrez banabil, kultur sormeneko proiektu bat martxa jartzen baldin badute, gero partekatzen dute, eta transmisio hori egiten dute, eta tal. Jabetze eskola baten egitura hori da, eta gure Gasteizko Euskaldunen jabetze eskolaren egitura ere hori da, ez? Gonbidatzen ditugu batzuk, ordubeteko, eta hor zorrotzak izaten saiatzen gara, ordubeteko hitzartze bat eskaintzen diegu, bakarrik badatoz hitzaldi bat, 3 badatoz mahai inguru bat, baina ordubetekoa izan behar du. Ze ondoren, ordubetean, parte hartze dinamika bat dago, eta aurrekoa bezain garrantzitsua da. Matrikulatutakoek eta etorri direnek modu aktiboan hartu behar dute parte. Elkarrizketa bat da eskola bat, ez? Eta hemen jartzen ari naizen aipuak egia esan ez dakit diren, ez du gogoan, saio horietan hizlariek esandakoak, ala saioetan parte hartu duen norbaitek esandakoak. Ondorioetan zilegitasun berdina daukate partaideek eta hizlariek. Ze igual bukaeran ere esango dut hau, partaideen profila bai izan da, hasieran uste ez genuena baino adituagoa edo. Horrekin ez dute esan nahi, aditua ez denak ere ezin duenik ekarpenik egin. Baina, nahi nuen pixka nabarmen jarri, eskolaren egitura hori nolakoa den. A ber, ez? Hain ez pasatzen bukeara, baino. Baino. Hau da spoiler bat,
Bale. Mikel Irizar eta Goiatz Oiarzabal etorri ziren, eta behin da berriz, beraien gaiak ere hori eskatzen zuen, eta behin da berriz egin zuten ahalegina etorkizunera begira jartzeko. Ez urtebetera begira, baizik eta hamarkada batzuk aurrerago nola egongo garen, eta Badalabeko kideak dira biak, eta Badalabek hori dauka oinarrietako batean, ezta? Aurrera begira jartzea. Eta aipatzen zuten, gaur egungo galderak, hemendik eta gero eta azkarrago, gaur egungo galderek baliozkoak izateari utziko diotela oso laster. Hau oso azkar doa, aldaketa handiak dauzkagu, eta horri aurrea hartzea zaila da. Jabetze eskolako tekniketako bat bai izan da, ez bakarri saio honetan, saio guztietan, kideei eskatzea etorkizunerako proiekzio moduko bat egitea. Sarasua gaur goizean esan du, hori oso zaila da. Bakigu oso zaila dela, baina egin beharra dago, ez? Ezin du gelditu momentu honetan edo zera honetan. Eta oso gauza interesgarriak atera dira, galdetu izan dugunean, hori orain horrela da. Imaginatzen duzu hori horrela izango dela hemendik 10 urtetara? Ez dakit. Bai, banoa, Leo Bueriberi eta Ainhoa Pardina etorri ziren iaz udaltopen egon zen gaiari buruz hitz egitera, etorkinak eta harrera protokoloak eta holako gauzak, eta beraiek azpimarratzen zuten auzi bat oso interesgarria, eta da hizkuntza harrerari buruz hitz egiten dugu euskara teknikariok, baina klaro, harrera ez da hizkuntza harrera bakarrik, nola egiten da harrera on bat, ez? Harrera komunitario bat da ideala, hizkuntza txertatuta izango duena, eta batzuetan ardatz izan daitekena, ez? Oso tokikoari erreparatzen zioten beraiek, eta jabetze eskolan hori ere egin dugu. Ikusi dugunean, abstrakziora jotzen dugula, eta badaukagu tendentzia hori, ez? Ideiak, ez dakiz zer, kokatzen saiatu gara, ez? Eta hau nola izango zen Gasteizen, edo hau nola izango zen Araban, edo hau zure auzoan nola gauzatuko zenuke, ez? Eta jutze zait hori bai dela jabetze prozesurako beste teknika bat oso garrantzitsua, ez? Kokatua izan behar du eta gertukoa izan behar du. Azken aurrekoa, Eneko Garzia edo Albina Stardust, Ane Lindan eta Aner Peritz etorri ziren transgresioari buruz hitz egitera, eta esaten zuten, eta bere gustatu zitzaidan, hemen jarri ditut gustatu zitzaizkidan gauzak, beti gabiltzala euskal kulturgintzan edo inkluso ikusentzunezkoetan euskarazko produktu berrien bila, baina igual ez dugula ahalegin hori egin behar, igual egin behar dugula jende berria erakarri, eta utzi jende berri horri produktu berriak proposatu ditzan. Gertatu zaigu Gasteizko jabetze eskolan, jende berria edo igual euskalgintza ulertzen dugunaren nukleoaren barruan ez derrigorrez ez dagoen edo zeharka egon daiteken jendearen ekarpena izatea interesgarriagoa, hau bajo esango dut, beste batzuena baino, ez? Distantziak ematen du aberastasuna, eta bueno, eta ez dut esaten bakarrik islarien aldetik, parte hartzaileen aldetik ere bai. Bukatzeko, azkeneko 7 jauzi dantzan, uste dut, azkeneko saltoan, igual dantzarien batek joen gona, baina buelta ematen da, ez da? Bai, bale. Hau da, Dick Fosbury, hau hil zen, orain dela gutxi. Hau izan zen, Estatu Batuetako atleta bat, lehenengo egin zuena altuera jauzia atzeraka. Ordura arte aurreraka egiten zen, ez? Bueno, hau ere txorrada bada, baina simbolo polita da bukaerako ondorioa ateratzeko. 2 gauza aipatuko ditut. Batetik, eta, da aurrera begirako ondorioak dira. Balorazio ona egiten dugu Euskaldunen jabetze eskolarena, baina uste dugu ez genuela hasieran ondo definitu.
Hau da, guk egin dugunak ez dugu uste daukanik titulu egokia. Ez da euskaldunentzako jabetze eskola bat. Ondoren konturatu gara dela euskalgintzan ari den jendearentzako edo euskalgintzarekiko kezka bat daukan jendearentzako jabetze eskola bat. Euskaldunentzako jabetze eskola bat izan daiteke tailerra. Ez? Adibidez. Eta, bueno, ez dugu uste hasierako planteamenduaren akats horrek helburuari zilegitasunak kentzen dionik. Uste dugu behar dela, jabetzea behar dugula lanean ari garenok, etorritako publikoak ere hori izan digu, Euskal Teknikariak zeuden, Euskal Elkarteetan lanean ari denak zeuden, hezkuntzan lanean ari denak zeuden, eta bueno, guk ere ez dugu gure inguruko realitatea behar bezala perzibitzen. Eta horretarako tresnak behar ditugu, eta etortzen denean jende aditua tresna horiek erakustera, eskertu egiten dugu. Eta datorren urterako lasaiago jarriko dugu tituluan, aldatuko dugu, eta helburua behintzat garbi izango dugu. Hori batetik. Eta azkena, gure buruari galdetzen diogu, ia parte hartu dutenek, benetan egin duten jabetze prozesu bat. Benetan diren konstiente, euren posizioa, edo menperakuntza estrategia baten helburu den posizio baten dauden edo ez. Hori balorazioetan ikusiko dugu, baina uste dugu neurri batean baietz. Eta uste dugu guk hemen jabetze eskola deitu edo ez, formazio soziolinguistikoa jasotzen dugun bakoitzean, bai egiten dugula, modu inkonstiente batean, jabetze prozesu bat. Hori da ondorioa. Ahalduntzea, hemendik 5 urtera gutziko. Oingo zo, eskerrik asko. Txalo, bero bat, mesedez Manes Agirrerentzat. Niri toketan jat batzutan denboraren joanaz jabetzea. Eta jabearaztea, gogoratu galderarik baldin badago plataformaren bitartez bieldu tranquil, eta baten batek galderarik baldin badeko, ontxe da momentua, mikrofonoa prest dekogu, altzatu eskua, eta Manes prest egongo da galdera erantzuteko. Eta espaldin badago galderarik, moten dauela ezetz, beste txalo zaparrada bat eskatuko dut zuet orduen, eta paso emongo dutzagu urrengo izlariari. Eskerrik asko, Manes. Antolakuntzarena aurten izugarria izen da, ze ontxe eukidugu 7 jauzi, eta oinetorriko da dantzari bat. Benetan, arilkatuta zelako lanketa, izen bepentzetan dut prest dauela Joaine Etxebest, Euskal Kultur Erakundeko ordezkaria, mikrofono eta guzti sartzeko moduen, eta ordenagailu eta guzti. Tranquil, hemen berton, txalo bero bat mesedez berarentzat, presteko guiadanik. Joaine Etxebest, Euskara irakaslea izendakoa da 10 urtez, Iparraldeko Dantza Federazioko koordinatzailea, horretik, pentso, 7 jauzi da dantzari bat. Ez da kasualidadea, baina etorri jaku 2021-etik Euskal Kultur Erakundeko zuzendaria dogulako berau, eta esperientzia eta proiektu zehatz bat da ekarriko dozkune. Hitzaldiaren edo berbaldiaren izenburua Euskara gertakari kulturaletan. Jabetuta dagoz, ohartuta dagoz, testu inguru batzuetan Euskararen erabilerak ez dauela gora egiten, ezagutzak gora egin arren iparraldean. Eta galdera bat eindotzi euren buruari, zelan egin gertakari indartzu eta munta hondikoatan Euskararen aldeko sustapena, zelan bultzada bat emon. Eta horretan proiektu zehatz bat da ekarriko dozkuna. Barkosen 2025ean egingo dan pastorala atxaki hartuta, esperimentazio soziologiko bat egin dabe 6 hilabetetan. Eta horren helburu izen da, burbuila bat sortzea. Egoera berezi horretan, bultzada emoteko Euskara ez dakienek egin dagien, eta ez dakienak be integretako alik eta ondoen. Pastoraleko Euskara batzordeko kideek eroan dabe hori berori aurrera, plazara kolektiboaren partaidetzagaz, eta helburu izen da hortik protokolo bat ataratzea eta protokolo horri jarraipena emotea. Gura dozunean, Joaine, zeurea da berbea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Egun on deneri, eguerdion, agian, zuentzat.
Hala, eskertzen ditut udaltopeko antolatzaileak lehenik gomita hau luzaturik. Gure gaia, beraz, lehenik nahi nuke eskual kultur erakundea bihitzez aurkeztu, iparraldeko eskual kultur elkarte gehienak biltzen dituen egitura gira. 230 kide ditugu, beraz elkarte horiek. Eta gure lana da ekosistema honen animatzea eta bultzatzea, bereziki eskuaraz bizitzen den kultura bat sustatuz eta bultzatuz. Eta egungo gaia, eskuara gertakari kulturaletan hildo hortatik doa, galera derarik nola kultur egitasmo herrikoietan bereziki eskuaren presentzia azkartzen aldugun. Beraz, ene planoa dago, lehenik iparraldeko testeo inguru soziologikoari buruz zifra zonbaitzuk emaitea, agian hori hartzuna dutena zonbaitzuen lujaldeekin. Honi lotutako erronka eta pentsatu dugun estrategiaren aurkeztea, eta ekeren jarduera testu inguruan kokatzea ondotik, bereziki iparraldeko kultur ekosisteman. Aurkeztuz, eramaiten ari giren esperimentazioa barkosteko pastoraleko kideekin. Eta geroari begira nola pentsatzen dugun hori garatzea. Beraz, lehenik testu inguru soziolinguistikoa. 2008 batean, lehenik 120 eskualdun girera iparraldean identifikatua izan da. Beraz, iztunak 120 girera, beste 9 ulertzen dutelarik. Ikusten duzie desoreka handia gure lujaldean. Halere, itxaropen pixkat, lehen mailan eskolatutako ikasleen 152 atal elebidunetan sartua baita edo murgiltze ataletan. Ondotik tipitzen delarik bigarren mailan, mena itxaropena emaitenagu geroari buruz. Baina, beste zifre bat ere, eskuararen kaleko erabilera, 4,9 dela 21 batean, eta 2016-etik oino jautsi dela. Horrek zer egan nahi du, eskolako hizkuntza geroago eta gehiago bihurtzen ari dela, eta gero eta gutiago kalean erabiltzen dena, hagemanetan, plazerrandako eta eguneroko bizioan. Beraz, egiaztapen horretatik abiatzen gira, gure jonka komuna da eskolaren praktikari zentzu ematea eta edo berrematea eskola esparruan bai, mena kanpotik ere. Hortarako gure erronka eta estrategia, beraz, guk eskual kultura erakundeak pentsatzen dugu badugula egiteko eta hortan problematika hau gure egitasmoan sartu dugu. Nola, erabilerari zentzu eman, lelopean bi estrategia irudikatu ditugu. Lehena, eskola esparruan, halere, sentsibilizazio estrategia bat plantan emanez. Eta bereziki eskual kulturako artistak eta ekitaldiak ezagutaraziz ibilbide somaitzuen bidez. Ideia horoko jada, artistekin topaketak antolatzea, ikasleek identifika eta ezagut dezaten haien referentziak, unibertso sortzailea eta bar, eta gero artista horrek sardadin sortze prozesuz batean ikasle horiekin. Ikasleak gero ondotik izan diten aktoreak eta sortzaileak ere, eskuaraz. Hori da eskolan. Gure jarduera testu inguruan ere, hots eskual kulturalen elkarte ekosisteman, eragileak ere eskualaren praktikaren inguruan kontzientizatu nahi ditugu, eta hau gure gaia. Beraz, eskual kultura aipatzen dutu alarik, iparraldean, behar da desberdindu, ez dugu hor aipatzen, bada ere, baina ez dugu kontsumitzen den kultura bat, edo industria kulturalari zuzenki lotua den kultura bat. Aipatzen duguna da, elkarten dinamikak bultzatzen duen kultura bat. Iparraldean, batez ere, elkartek dituzte ekitaldi asko antolatzen. Kontzertuak, jalaldiak, antzeslanak, film proiektzioak. 2008an gure ekeko agendan 1900 ekitaldi zerrendatu ditugu. Eta horiek dira ere transmisioan ari eta sorkuntzan ere. Beraz, testu inguru hortan kokatzen dut proiektua.
Gure lehenana izan da, elkarte horiek gau tematikoak proposatzea, beren ekitalietan hizkuntzak duen lekua galdezkatzeko. Hala, plazara kolektiboarekin lana eraman dugu, komunikazioan, jendearen jajeran, aurkezpenetan, ostatuan, eta hola, nola identifikatzen den euskararen lekua. Eta hori buruz lan egitea. Eragileak bildu ditugularik, identifikatu ditugu proiektu edo egitasmo estrategikoagoak. Eta horietan dira plaza ikusgarriak deitzen ditugunak. Hobeki gaiteko pastoralak, maskaradak, kabalkadak, libertimendu, kaskarot, izen horien giberan agian ezagutzen dituzunak. Ikuskizun hauetan, berezitasuna baita, herri edo auzo batek antolatzen duela, eta herri edo auzo baten hainistasun osoan elkartzen dela. Eskualdunak, ez eskualdunak, ulertzen dutenak, eta bar. Hor da, ekosistema tipi bat adierazgarria. Eskora gertakari kulturaletan dispositibo hori pentsatu dugu kontekstu hortan esperimentatzea. Helburua da ikuskizun bat antolatzen dutelaik, antolatzailek eta eragilek eskuarak proiektu osoan zer presentzia izan dezakela eta izan behar duela jabetzea. Beraz, sartzen gira adibide konkretuarekin, Barkoseko pastorala, bi hitzez pastorala zer den, lehenik nahi nuke aurkeztu, agientzu baitzuk ez dute ezagutzen. Pastorala Usaian, Siberoan egitena, azken urteetan bestetan ere egitena, Siberoan egiten da. Eta urtero herri ezberdin batek antolatzen du, antzerki kantatu eta dantzatu hori. Eskualerriko historiako pertsonai baten bizia kondatzen da. Gertakari hori udan pasatzen da 2 aldiz eta herrian bertan. Guri interesatzen zaiguna da aintzineko lana. Egan nahi du, 6 hilabetez herritarrak bilduko direla, astean behin edo bitan, beraien papera, joan etorriak, kantatzeko testuak, talde kantuak ikasteko. Eta asteroko elkarretaratze horiek, elkar ezagutzeko, elkarrekin une gozoak partekatzeko lekuak direla. Eta gure kasuan, eskuararen garantziaz jabetzeko aukera bilakatzen dira. Guk aurten Barkoseko herriaikin pastoral bat egiten dizugu. Segitu ginizun ekek proposatu zaitun formakuntza bat, Euskaibus, Euskagerta kaietan, edo antolatzen zen ekimenetan. Eta formakuntza hortaik landa, hartu guntutzen Euskaen lekiaz behar gunila mini bat eztabaidatu alkartin. Eta jabaki dizugu hortaik landa dena inamaitia Euskaz. Ordin komisio desberdinak sortzen tutsu pastoral batetan eta guk Euska batzordia sortu dizugu. Ordin Euska batzordiak egiten din lana ondukoa duzu, lehenik prestatzen bilkuetan edo aurkezpenetan beti proposatzen dizugu utzulpena frantsezirat kaskak baliatzez. Eta ondotik pastoaleko akturekin, ordin errepiketan egiten dizugu bat utzultzale lagunak. Ordin pertsona batek ez balin badaki Euska, ebe maite ezarten duzu Euskaldun baten kantin eta haik utzulpena egiten diozu. Egin prestatutitzie bai erregentek afitxa helibat, afitxa hoietan batutzu usu horadien hitzak, Euskaz, eta utzulpena eman ordez frantzez kantin marazkiak egin titzie. Pastoal batetan, errepiketan egiten titzugu mugimentik eta hasten tutzu kantan. Ordin mugimentu hoik filmatzen zititzien hola jadanik bazakizien zer egin behar zien jentek. Somaitek Euska ez badie untsa menpeatzen ez do ez balin badakie bate, hentako gaitz beita erraitia eta denek beitie bertset bat, edo bertso bat erraiteko. Ordin hoientako grabatu titzugu guk bertsetak, hola ikasten ahaldizie behatzez guk erraiten duguna. Errepikan, hasi gabe, Euska batzordian lana ipatu dizugu, eta galtrosketa bat eman dizugu jente oer. Galtrosketa horta maztutzen lau galtro. Euska entelegatzen zienez, Euska mintzatzen zienez, bestekin Euska zaitzeko prest zienez, eta
eta untsa izateko pastoal hortan hizkuntzaekiko zerren beharrazien. Ordin, hoik betititzie, ondotik bildutitzugu, suegintitzugu batzordekoek alkarrekin, eta hortaik landa proposatu dititzugu gaisa desbardinak mustraketan. Egia duzu errepikaen denboan habosik euskaz aidiela, edo frantses gutien zuten dela pu. Beitia justokian pastoalaen lan, zen ordin ez izieso behar denboaik elhestan aitzeko. Geo baduzu errepikatik landa, oro juntatzen gututzu karrikan eta moneta jaten dizugu alkarrekin. Eta egia duzu gaialdia segitzen delaik, ususin frantses jilat lehatzen giela oro. Ordin, horre nahi ginizun gaizazumait plantan ezai horren kambiatzeko. Ordin lehenik galtegin dizugu dantzaiako euskaldun beitia eta hek behek erraiten beitie aiza lehatzen diela eta pentsatzen dizugu huk hor dielae amini bat euskaen bultzatzeko. Ordin galtegin dizugu eia hen errepiketan jadanik hen hageman euskaz hartzen ahaltzienez eta ondotik hola pastoal errepiketan eta gaialdietan bestekin euskaz hau jartzeko. Eta ondotik pentsatu dizugu ebai herri alkargoak behitu bestak kit bat gaialdi baten antolatzia hor pastoal aizaleentako, nahidienentako, justokinan ikasteko bestaen egiten amine bat euskaz. Prefosta imeaginik ezu euska zabaldadin ebai barkoseko plazalat pastoalaen ondotik. Bai, hor ikusi izan duzie Otsanda Keheia, bera da pastoraleko antolatzaile bat, Barkoseko pastoralekoa, urektu duzie araiz, siberotak fin hori. Bizpairu datu nahi nituen eman osatzeko piskat Otsandaren aurkezpena. Haiek plantan eman duten ibil moldeari buruz. Lehenik dira eskuara batzorde bat sortu dutela pastoralaren elkartean, eta hori garantzitsua dela. Eta batzorde horrek behar zituela bi baldintza, bat administrazio kontseiluak edo gobernantza orokorreak bultzatu eta zilegitasun osoa emaiten duen batzorde bat dela. Hori, eta eragirek aurkeztu izan dena, eta denek uler dezaten, bazela hori, eta helburu batzela, pastoralaren helburu batzela ere, eskuararen garantia edo presentzia azkartzea. Hau lehen gauza. Eta bigarrena dela, zeiarkako batzorde bat dela hau, lan eginen duela beste batzordeekin, pastoral bat antolatua da, bada logistika batzordea, komunikazioa, publikoaren jajera, eta hori guziekin, identifikatzea ea, zer egiten alden eskuarari buruz. Beraz, hori lehen elementua, bigarrena adierazgarria, galera sorta baten pausatzea. Bakotsaren kokapena proiektu horretan untsa ulertzea. Bakotsa zertan den eskuararen menperatze mailan, mena ere ze motivazio duen, ze galga edo blokeo izaten alden hori buruz. Hori ongi identifikatzea astapenetik eta horren arabera gero gauzak proposatzea. Eta horretan da ekintzak proposatuak izan direnak, aipatu dituenak, hitzartze kolektiboak beti eskuaraz egiten dira pastoral errepiketan, mena ulertzen ez dutenentzat gailuak sortuak izan dira. Itzulpen kaskoak, itzultzaile laguntzaileak, kartelak, grabazioak, honen beste tresnak sortu behar izan dira, denak eroso senditzeko eskuarari buruz. Eta aipatu dure bestakit horren plantan emaitea, zen eta pastorala errepika memento bada, baina ondotik bada besta bat, erraiten alda, aliguziz jendea biltzen da eta memento goxo bat pasatzen duela, eta hortan ere nola eskuararen lekua azkartu. Eta gero, aipatu du kontu delikatuago bat, iztunek beren artean, eta ulertzen duten, baina hitz egiten ez dutenen artean, frantsesera lehatzen dela erreski. Eta memento batez, erresago baita, edo zea.
Beraz, Eskola Batzordeak zer egin du, talde murritz batekin lan egin du, dantzari taldearekin, haiek gaiarekin sentsibilituak baitziren, eta gauza sume bat horiek proposatuz. Beren taldean, elkarrizketa frantsesera jatzen denean, horretaz ohartzen denak, berriz pizdezan eskuarazko eztabaida. Eta ariketa hori haien artean egin dezaten, eta joko hortan sak diten. Gero ondotik talde handian ere ariketa hori garatzeko. Hala, hortan gira. Beraz, esperimentazio hori egiten ari da. Pastoralean, 6 hilabetez, uztailan bukatuko baita, eta lehen emanaldia hori izanen baita. Beraz, aipatu dugu, Eskola Batzordeak plazara kolektiboak laguntzen du. Aldian aldiko alkoak emanez eta tailer espezifikoak proposatuz, adibidez, bestakita nola martxan eman eta holako gauzak. Guk bilana egin nahi dugu irailan, ebaluatzeko batzorde kideek, plazarak eta ekek nola pasatu den hori. Ziur aski azken galdeketa bat, galdetegi bat izanen da, impresioak biltzeko, eragileen impresioak, ea evoluzio bat izan denez, haien baitan edo haien pentsatzeko maneran eskualari begira. Eta gero ekintza desberdinak ere ebaluatuko ditugu edo bilan bat eginen dugu horiek buruz. Hori helburua da gero horren formalizatzea, plazara kolektiboak formalizatuko du hori, dispositiboaren eredu bat sortzeko, ondotik, helburua delarik horren hedatzea, lehenik 2006an izanen den pastoralari proposatzeko horren bultzatzea, eta irekiz ere eredua beste plaza ikusgarriei. Eta hor pentsatzen dugu, ostean aipatu, kabalkada besteak beste. Eta hor, ondoko sedea izanen dugu, Angeluko kabalkadako antolatzailei horren proposatzea, eta jadanik hasiak gira. Eta nahiz hor, beste lako itestu inguru lingustiko batean giren, Lapurdiko kostaldeko herri bat baita, Angelu, eta han aktore gehienentzat gehienak ez eskualdunak direlako. Beraz, kontekstu hori aipatzen, utziko dut Patxiamilet, Angeluko kabalkadako ordezkaria. Iparraldean kabalkada da ekitaldi piskate potolo bat, herri batean biltzen duena herri osoa, dantza, antzerkia eta musikaren inguruan. Lehen baliatuak ziren piskate hauziak bezala, hauzi herrikoiak bezala, gaur dira mustraka batzuk, ikusgarri batzuk, biltzen dituena hor herriaren jende handana bat. Angelun dinamika hortan txartu gira joan den urtean, errepikak hasiko dira irailan, eta emanaldiak izanen dira 2026eko irailaren 20 eta 26an. Kabalkada baten zentruan da Euskara, antzerki parte oso bat baita, toberak izen edo deitzen ditugunak. Beraz, bai emanaldian bertan Euskarak ukanen du presentzia handi bat, eta gero gure helburua izanen da kabalkadaren prestakuntza hortan, Euskara albezain posible edo albezain zentroan ezartzea. Euskal Kultura Erakundeak hortan laguntzen du, baita plazara kolektiboa, eta ari gira pixkat sekatzen ahalmen edo aterabide desberdin batzuk. Hasteko jakin behar da hemen eremu bizki berezi batean girela, hemen luzaz eta luzaz bizi izan direla baitira 3 hizkuntzak, frantsesa, baita euskara eta gaskondiarra. Eta luzaz hizkuntzak baliatuak izan dira pixkat zatitzeko edo pixkat borrokan txartzeko. Badugu helburu gisa ere gu kabalkadan hortan eta dinamika hortan, justuki harreman guzi horiek zaintzea edo sanotzea. Sortu dugu Euskararen komisio bat antolaketan, eta komisio hortan sartuko dira parte hartzaile batzuk euskaldun bertzeak ez, eta sartuko dira ere gure emian dugu sartzea hor kanpoko begirada batzuk,
Eta horiek ukanen dute pixkat lan kristona, zeren alde batetik pentsatu beharko da nola Euskarari leku bat ustea dinamika hortan, nahi du bai bilkuretan, bai errepiketan, bai komunikazio orokorrean. Eta pentsatu beharko da emanaldietan nola inen dugu, zeren badakigu ere, kabalkada ikustera direnen artean, argun guti euskaradun izanen dira edo euskaldun izanen direla. Euskaldunentzat emia dugu edo gure helburua da arnaz gune bat sortzea eta parada emaitea euskarari leku bat egitea angelun eta euskaraz bizitzea. Euskaldun ez direnentzat lehen erronka izanen da uste dut beldurrak suntsitzea. Horretaraztea edo erakustea jende honi euskara mintzatzea edo ez mintzatzea ez da baztertze aitzaki edo ez dela nion deus gaizki euskara mintzatzean. Hori da bat eta bi horiei justuki parada bat emaitea euskara ikasteko pixkat edo bederen lehen urratsak egitea euskararekin. Asmatu behar dugu absolutoki zerbait erronka horren betetzeko. Beraz bukatzeko, ikusten duzi, erronka handia dugula eta komplexua. Gai soziologikoa baita alde batetik eta denbora berean oso intimoa dela. Beraz, gu sumeki hasten gira, gure aharekin, esperimentazio moduan, lekuan lekuko, batzordeak herritarrekin eraikiz. Eta giberetik analisia eta azterketa azkar bat proposatuz. Guretako gakoa da, kontzientizatzea da gakoa. Pertsona bakotsak bere heinean, pertsona bakotsa bere heinean hunkitzeko. Erdaldunak eskuararen presentziaren onarpena edo eskuararekin eroso izan diten, ikusten duzio jangeluko egoeran, ez dela egesa izanen. Eskuara ulertzen dutenek ikasteko prozesuan txajaztea eta iztunekin eskuara erabiltzea eta honen etengabe bejaktibatzea. Eta inklusio hitza nahi nuen jare zagi, ipajaldeko kontekstu horretan eskuaraz bizitu, eldardunak baztertu gabe, zen eta eskuararen erabilera ipajaldean garatzeko geroari begira, albezain bat iztun berri bildu behar baititugu, beraz, horiek kontzientizatu, horiek sentsibilizatu, ondoko belaunaldia izan dadin eskualduna. Eta barakigu kulturak baduela eragin handia hortan. Mil esker. Eskarrik asko Joane, egon badazpada agian baten batek galderaren bat egin gure dau, barriro be gogoratu, telematikoki jarraitzen dozuenok, helduko jataz galderak baldin badagoz, eta hemen zagozienak, pentsetan dut iparraldera bizitatzu bat eiteko gogoa sartu jatzuela gitxienez, eta badagoela mami handia, bai? Ez dut nik galderarik egingo, baina dantza eta hizkuntzaren artean badago zubilan eder bat egiteko. Bada galderarik? Ez, orduan bai, orain bai eskerrik asko Joane. Aizialditik ez gara larre urrunduko, aizian kultura esparruan gertatutako proiektua ikusi dugu, eta aizian egiten dugun beste gauza bat kirola da. Eta horri buruz berbetan dator, Eneko Irastortza Eskudero, Kukula aizialdirako topaguneko kidea. Eneko prest ezagozala pentsetan dut, eta tranquilazkena da. Hemen, gero ja, zeuek egindako lanaren emoitzak entzungo dugu, azken puntotxu bat, baina hemen dagoeneko eguerdion, egunon, honezkero ja denbora badoa. Eguerdion. Bai. Haupa. Bueno, lehenengo eta behin, eskerrik asko udaltopi eta ona etorri zarien guztioi. Gogoz beteta datorrenez, nik ez dut aurkeztu behingo. Bota. Egin nahi dozune, eskertzekoa da, behar da, zuk badagizu azkena zarela, eta esan dozu, banator da danak neuretzako, bai?
Kukulaizia izialdirako topagunetik dator bera, kirolaria Karloko arduradune da eta kirolean garatutako proiektu baten barri emongo dozkuzu. Kirol komunitatea Euskararen babesgune, izango da zuzen ere bere ponentziaren izenburua eta entrenatzen egitasmoaren barri emongo dozku. Zelan ahoskotasuna lantzeko, futbol entrenamendutako taldeak implikatu da bezan, bai guraso, entrenatzaile eta umeak. Zeuretzako, ekin, danak zeuretzako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, esaten nagoan bezala, eskerrik asko udaltopi eta etorri sarien guztioi. Atzo egon ginen Baskarian eta galdetzen dien alboko ize, bihar etorriko sarie eta batzuk ez, barikoa da, igualez, ez dakize, beste batzuk lana eta tal. Bueno, seguro zumetik ikusten ari dela, osea que eskerrik asko da noi. Eta, bueno, kirola komunitatea Euskararen babesgune. Bueno, kontatuko dizu eta purtsu bat entrenatzen proiektuak zertan datzan, zertan ibiltzen ari garen gu, gero datu batzuk aurkeztuko ditut, ondorio batzuk eman, eta gero etorkizunera begira zer ari garen egiten, ez? Bueno, lehenengo eta behin, orain bideotxu bat jarriko dizu eta salpen labur batekin entrenatzen proiektua ondo ezagutzeko, 20 minututxu bakarrik ditugunez, zuek ere ondo geratzeko ideia horrekin, eta, azkenean holan bi hitzetan esanik, gure proiektu honek egin nahi duena da, kirol komunitate guztia euskaldun du. Kirol komunitate guztia hartzen dituen agente horiek, ez? Gurasoak, entrenatzaileak, aurrak, kirol klubak eta eskolaren kasuan guraso elkarte horiek. Baina, jarriko dizuet bideotxu bat, hobeto ulertu da dizuen. Zer sortzen da kirola euskara hezkuntza ikusentzunezkoak eta gozamena elkartuz gero, entrenatzen proiektua. Kukulaisidik, kirol klubekin eta hezkuntza eta komunitaterekin batera, egitasmo osatu eta erakargarria abiatu genuen, eta bigarren edizioan ere indartsuekingo diogu. Entrenatzen proiektuan gaztetxoei elkarrizketak egin eta grabatzen zaizkie partiden ostean. Modu horretan, aurren euskarazko ahozkotasuna landuta kirolguneak euskalduntzea lortu nahi dugu. Gainera, gaztetxoak ez ezik, entrenatzaileak eta familiek ere murgiltzen dira dinamikan. Izan ere, entrenatzaileak dira jokalariei elkarrizketak egiten dizkietenak eta gurasoak grabaketa lanetan aritzen direnak. Proiektu honekin kirol komunitate guztia aktibatzea eta kontzientziatzea lortzen da. Ikastetxeak, entrenatzaileak, klubak, gurasoak, gaztetxoak, hori bai, klub bakoitzaren neurrira eta beharretara egokituta. Motivazioa ardatz hartuta guztiontzako erronka lorgarriak jarriko ditugu, bidea gozagarriagoa izan dadin. Proba pilotu honen bigarren edizioa Bilboko Deustu auzoan egingo da eta 3 klubek eta 2 ikastetxek hartuko dute parte. Berbaizu elkartearen laguntzaz, gurasoek, irakasleek eta klubetako zuzendaritza taldeek sentsibilizazio tailer bat jasoko dute hizkuntzarekiko egoera eta errealitatea zein den jakiteko. Gaztetxoekin berriz, ekintza komunikatiboa bera jorratuko da. Azpimarratu behar da, barne egituran euskaraz jorratzeko arazoak dituzten klubek aholkularitza jasotzeko aukera izango dutela. Gogotsu eta babestuta ekingo diogu lanketari. Zenbat eta erosoago sentitu, orduan eta etekin handiagoa lortuko dugu. Kirola eta euskara eskutik eramango ditugu. Hori apur bat kokatu da izuen zein dan, zertan datzan gure proiektuak. Eta, parte hartzen daurien taldeak dira Deustuko futbol taldea, Deustuko arraun taldea, Deustuko ikastola, Artizarrak futbol taldea dela nesken talde bat, eta Intxizu ikastola eta Indarsaski. Orduan, bertan ditugu futboleko klubak, arrauna, saskibaloia, eta, hain sortu dugu bai eskubaloikoa. Eta zergaitik kontatzen dizu eta, jakin nahi zuen lehen esan dauen bezala, erronka lorgarriak direla apur bat gure izpidez. Zergaitik erronka lorgarriak? Askotan uste dugulako ez, proiektu bat nunbaiten txertatzea, ezin dela beti izan bardina, ez? Proiektu bardina dan arren, egoerak ez direlako inoz berdinak, ez? Ez da berdina Bilbon gertatzen den proiektu bat egitea, edo Arrasaten gertatu daitekena, edo dena dalakoa. Hau, Deustun egiten da, eta Deustuko errealitatea bakarrik ikusita oso aldrebesezkoak dira, ez? Gehien bat, eskolak ditugu gure artean, eta klubak. Eta hor, nabaritzen da, adibidez, klubetan, batzutan, euskera ez dala lehenengo pausuan kokatzen, ez da? Lehia dalako agian garrantzitsuagoa, haientzako, edo entrenatzaien bilketa, edo dalako. Orduan, gure proiektuarekin nahi dugu bai kontzientziatu bai klubak eta bai eskolak, euskerak ere ukitzeko hor bere gakoa, ez da? Bere tokia. Eta, zer aztertzen dugu gure proiektuan? Aztertu egun guztia, egin dugu soziolinguistika klusterre
klusterrarekin, hor sortu ditugu galdetegiak eta eztabaida saioak, eta apur bat, atzo komentatu zen bai, ez? Kontzientziazio aldetik eta bar, batzutan uste dugula oso kontzientziatuta gauzela eta badakigula zer dan hau, baina igual euskalgintzatik kanpo dauzen pertsona horiek ez daukate ainargi, ez? Guk batzutan ez daukagu ainargi, pentsa gure barnean ez daudenak, ez? Orduan, egiten dugu formazio kopuru guzti horiek, eta egiten duguna formazio guztietan da apur bat errealitatearen kontzientzia analizi bat, ez? Apur bat haiek zelan ikusten duten egoera, galdetzen diegu lehenengo haiei, baina gero ekartzen dizkiegu datuekin zein dan benetako errealitate hori, ez? Eta batzuk gino, Holanda benetan? Bai, Holanda. Orduan, apur bat hor kokatzen ditugu, ez? Guretzako bideoen asuntoa, gurasoek grabatzen dituzten eta entrenatzaileek egindako galderak aurrek erantzutea, da gakoa, benetan formazioetan eta sentsibilizazio hauetan parte hartzeko eta benetan lantzeko euskararen, jazdakit esan alduntzea edo jabetzea, baina orduan, apur bat hori da guk biltzen dugun esparrua, ez? Kirola eta kiroleko agenteak. Orduan, zergaitik kirola? Hauek dira 2021an ateratako datu batzuk, eta ikusten dugu gazteen artean 71%ak baino gehiago kirola egiten duela gitxienez astean behin, eta horrek ematen digu bai, sektore bat, non jende asko dagoen, aurra asko dauden, eta lanketa sakon bat egin daiteken, ez? Eta gainera ikusita, azkenengo urtetako datuen arabera, gero eta jende gehiagok egiten du kirola, horra adibidez ikusi dezakegu, ez da oso ondo ikusten, baina emakumeen kasuan, 37,2 ziren 2016an kirola egiten zutenak, eta 2021an 52,2ak egiten du, ez? Orduan, eta hazkunde bat somatzen da. Eta beste alde batetik, hau iruditzen zaite nahiko interesgarria dela, hau de ereduko kirolatik partekatutako informazioa da, kirola guretzako da oso esparru garrantzitsu bat eta estrategikoa kaleko hizkuntza araua eta eskolako hizkuntza araua batzen duten sektorea dalako kirola. Zergaitik, azkenean instituzionalizatutako eremuetan ere antza daukaz, azkenean klubak badaukate organigrama bat, badaukate ideologia bat, badaukate lan hildo konkretu bat, baina alan dabe, kirola egiterakoan, aurren artean badago espontaneitate hori, ez? Badago, egon daiteke disiplina, baina bebai dago txantzarako momentu hori, ez? Eta emozioak lantzeko bebai parte den momentua. Orduan uste dugu hor kirola kokatzea ona dela olako lanketa bat egiteko. Azkenan guretzako motivazioa beti da gauza garrantzitsu bat, ardatza da, eta azkenan olako lanketa bat egiteko behar dugu bai jendea motibatuta gotea, ez? Eta azkenan haiek ere lotzea eta egitea motivazio puntu horretatik ateratako hizkuntzarekin lotzea, ez? Orduan, hori iruditzen zaigu guretzako badala punto oso garrantzitsu bat. Entrenatzaiekin adibidez, sortu ditugu 4 liburuzka, lehen aipatu dizkizu edan kirol bakoitzeko liburuzka bat, eta entrenatzailei horre ematen dizkiegu, erramintak, hiztegia, saio mota ezberdinak, eta gero haiek bete ditzaketen horri txuriak horre entrenamendok egiteko. Askotan formazioetara eta joaten garenean, entrenatzaile askok eta esaten digute, eske nik euskeraz egin nahiko nuke, baina kontsumitzen dut dana gazteleraz eta ez daukagu errekurtsorik gero euskeraz egiteko. Eta nik beti esaten dut, hori aitzakia da, hori zuk euskeraz egin nahi dozu, bota zure entrenamendua, zuk sortutako entrenamendu hori, gazteleraz idatzetan nahi badozu bai, baina zure motivaziotik egindako hori, eta guk emango dizugu euskeraz, guk emango dizkizugu erraminta horiek material hori euskeraz egin ditzazun. Eta horrek ere ematen digu guri ere, aukera hori, haien gertutasun hori ere lantzeko eta haien motivaziotik lanketa bat egiteko eta benetan uste dugu horrek etekina ere eman digula, ezta? Orain aterako dizkizuet datu batzuk ikusteko, apur bat ezagutza eta erabilaren aldetik, gurasoen kasuan, proiektuan parte hartzen duten kirol klub eta eskola hauetan, 71,3% hitz egiteko eta ulertzeko gai da, eta 89,1% ulertzeko gai. Erabilera beti, basuagoa da. Baina, behintzat, hor ikusten dugu, badagoela benetan lanketa bat egiteko aukera. Azkenean, ulertzearekin,
horrek ematen digu bai aukera aurrera pausuak emateko, ez? Beti bilatzen dugulako hor ere, ez baluke ulertuko inork basaiagoa da, baina behintzat ulertzearekin lanketa bat egin daiteke eta guk hori ere bermatu nahi dugu. Nik beti dinon, nik badakit egoera erreala zein dan, baina beti saiatzen naz ikusten edalontzia ez erdi beteta eta ez erdi utzik. Orduan, hortik ere lanketa bat egin behar da. Entrenatzaien kasuan, agenterik euskaldunenak dira, eta guretzako hori, bada kriston aukera, ze azkenan entrenatzaiek euskeraz ulertzeko euneko 92,7 ulertu eta hitz egiteko gai izanik, lanketa ere askoz hobea egin dezakegu. Egia da, eman direla kasuak, non entrenatzaile batzuk batzutan ez eukaten gaitasun hori ez, ezagutza ulertu bai, baina hitz egiteko betiko lotzak eta keskak eta ardurak, hori bakoitza gara-garen modukoa eta gertatzen da ere, eta errealidadea da, baina haiei ere hori kontatu dizuetan motivazio horretan apur bat sakonduta eta hor egonda eta jarraikortasun batekin, azkenan garrantzitsuena dalako jarraikortasun hori eukitea, ez? Zegu gara bagoaz formazio baten badiego eta orain egin zuek entrenamenduak eta osatu urte osoko plangintza, ez da erreala, ez? Orduan, egon behar gara horatzean, problematika bat dagoelako eta hori erreala da, baina jarraikortasun horrekin eta beti motivazio ardatzeukin da, ikusten dugu aurrera pausuak eman daitezkela. Bestalde, guraso elkarteak, eguneko eguna, ulertzeko gai dira, eta 72,1 ulertu eta hitz egiteko gai dira. Eta, ez dut uste inori harrituko dionik, baina agenterik erraldu denak, klubetako zuzendaritza. Eta, ez dakit zer ikusia edo ez duen izango, baina normalean klubetako zuzendaritzan aritzen diren pertsona estandarra da 60 urteko gizon bat, horre haien lehenengo puntua eta ardatza da lehiaketa eta irabazi behar dugu eta hor nabaritzen dabe bai, hizkuntza aldetik ez. Lehen komentatu dugu egon garen lantaldean eta holan. Olako kontuak ere ematen direla ez, eta zelan guraso eta klubetako agente gehienak, baina dute egin euskararen alde, baina gero haien errealidadean hori ez dute praktikara eramaten. Eta azkenan gu izan da aurren erreferente, guk ez badugu egiten eta klubak ez badu hori bermatzen, zelan eskatuko diegu ez aurrei hori egitea. Azkenan guk hori lortzeko eman behar dugu guk ere aurrera pausu hori, ez? Apur bat autokritika horretan garatu behar dugu. Eta orduan guk uste dugu hori dela apur bat gakoetako bat. Nahiko harin noa, baina, ondorioetara heltzeko, hemen badituzue ondorio asko atera ditugu, baina, apur bat badago zireia garrantzitsu batzuk, lehen aipatu dizuedan bezala, uste dugu, babesgune izateko baldintzak ematen direla. Azkenan ulertzen bada eta ulertzearekin nahia badago lanketa bat egiteko, lehen esan dizuedan modura gu nahiko positiboak gara, kukulaizitik eta beti uste dugu hori egin daitekela ez, eta gainera lanerako gogotsu. Orduan, zentzu horretan, uste dugu babesgune horretara bidea eman daitekela ez. Gero, ikusentzudunezko edukiak, komentatu duguna, hitza hartuz egitasmoa deitzen dana, badabe bai agente guztiak biltzeko gunetxo bat, ez? Eta azkenan gurasoak, entrenatzaileak eta aurrak biltzen dituen ariketa praktiko bat izanik, hor sortzen da ere saretze moduko bat agente ezberdinen artean, eta iruditzen zaigu hori ere, badaukala bere sarma, ez? Eta gero gainera aurrentzako, hien aurpegia ikustea hor galderak erantzuten eta ez dakize, partida baten ostean, egia da, haiek ere esaten dutela, eta datorren asteburuan egin aldundik, ez dakize, orduan, ikusten da, badaukatela nahia eta gogoa zentzu horretarako, ez? Gero, gazteleneaz aritzeko arrazoi nagusia, arau soziala, ez dute zer berririk esango, baina, hori horrela da. Eta, lehen komentatu duan bezala ere, 5 minutu, ez? Vale. Moldagarritasuna ere badaukagu proiektuaren barruan. Azkenean, hori, erronka lorgarri horien bila joateko, ez da bardina hartzea kirol klub bat edo eskola bat, non ja euskera maila badaukaten altua, entrenatzaileek euskeraz dakite, ondo egiten dute eta gogotsu daude hori aurrera eramateko, azten badira 6 batean, igual 8, ez, egin aldugu saltu, batetik 10 bada. Baina agian beste realidad batera bagoaz, ezin dugu egun batetik bestera batetik 10 saltu egin, ez? Utzetik bada, bagoazen utzetik 0,5 horretara
salto egitera, ez? Eta horregaitik ere, planteatzen dira, adibidez, hitza hartu segitasmoko galderak eta bar, euskaldun talde batean bagaude, guraso euskaldunekin, entrenatzaile euskaldunekin eta aurre euskaldunekin, igual galderak badira gehiago kontatzeko zerbait, esateko zelan sentitzen diren, apur bat galdera zabalagoak. Ez badakite oso ondo, baina ikusten dugu badaukateta nahia, egin ditzagun baiezko galderak, behintzat euskarara ere apur bat etorteko, ez? Entrenatzaileen formazioan egiten dugu nolan nik esango neuke bitxikeria edo handiena da, apur bat plateatzen diegula entrenamendu bakoitza 5 fasetan. Hasierako agurra, lehenengo beroketak, ekintza tekniko-taktikoak egiten dituzten bitartean zelan jorratu dezaketen, amaierako lusaketak, eta ja etxera doazen momentu hori, ez? Eta lehen atera da zitzaile berritxuen papera. Guk ere hori lanketa bat egiten dugu, jakinda entrenatzailea noiz den zentro, hau da, aur guztiak dauzenean berari entzuten eta berari begira, eta bera danean, zentzu horretan boterea daukana momentu horretan taldearekiko, gero parte denean, haiekin dagoenan jolasten, ludomotrizitate hori garatzen, eta bar, eta danak sentitzen direnean eroso zentzu horretan, eta danak dauzenean pareko, eta gero bebai kanpo dagoenean, ez? Eta, amaitzeko, bai ikusi dugu gure proiektuak hartzen ditu 8 urtetik 16 urterako aurre eta gazteak, lehenengo urtean egin genuen 6-8 urtekoekin ere, baina ikusi genuen hor zentzu horretan gatxagoa zela, ez? Adibidez, ez eukatelako beze referentzialtasun hori entrenatzailearekiko oso argi, kontzientzia garatzea gainera adin horretako, beste kontu batera daude eta ulergarria da, eta bai eman behar zaio bakoitzari bere espazioa, hori ere garrantzitsua dalako, baina bai ikusi dugu 8-12 urte tartekoen artean, hor badagoela aurrera pausurik handiena. Gainera guk entrenatzen proiektu hau 2 urtez egin dugu jarraian kirol talde berdinekin, baina talde batzuk aldatu dira. Hau da, batzutan izan dira kadete batzu, baina hurren urtean igual izan dira alebinak edo da nalako, ez? Eta bai ikusi dugu parte hartzailean artean 2 urtetan jarraian egon diran talde horiek, logikoki jarraikortasun hori komentatu duguna ikusita, aurrera pausuak eman direla. Eta ez bakarrik aurren artean, gurasoen artean, adibidez lehenen urtean goratzen dut arraun taldean, egin genuela formazioa, gurasoen formazioa, eta saldu ziren 5 guraso. Eta hori holan da. Baina bigarren urtean, 30, eta esan genuen, zer egiten ari gara hemen, Orduan, horrek ere ematen digu bai gogoa aurrera pausu horiek emateko, ez? Eta, azkenekoz, berrikuntzen asuntoarekin ikusita, bai aipatu nahiko neuke, epaiak ere sartu nahi ditugula jente bezala, ja sortu dugu formazio bat haientzako, egia da guk federatuta dauzen kirol taldeetan eta taldeetan ezin dugula ez daukagula esku hartze askorik, ze hori federazioaren kontu geratzen da, baina bai eskola kirolean dauzen epaile horiek eta eskolak haiek hautatutako entrenatzaile horietan badaukagula eragina eta haientzako ere formazio bat sortu dugu, bai uste dugulako azkenan bai aurrek, bai gurasoek eta bai klubak, dana indar handiena pasatzen dauriela gero asteburutako lehia horretako partidutara eta bar. Orduan, hor epailearen papera oso garrantzitsua da ere. Azkenan lanketa hau egiten badugu eta epaileak ez baditugu kontzientziatzen, uste dugu badala gakoetako bat eta horretarako ere eman ditugu pausuak. Eta, nik uste apur bat, ez dakit oso kronologikoki egin dudan, baina uste dute apur bat eman dizu edana proiektuan egiten ditugun pilula batzuk, eta hori izango litzateke entrenatzen proiektuan egiten duguna. Aipatu behar dut bai, kukulaizi aizi aldirako elkartea garela Euskal Herrian dauzen Euskara elkarteen elkarte bat, eta azkenan guk egiten ditugula proiektuak euskara sustatzeko haien tokian tokiko ere lekuetan, eta guk ere hori eskertzen dugula, adibidez, egin dugu berbaizu elkartearekin, deustun dagoen euskara elkartea dela, haiekin egitearekin ere, bai haientzako ematen diogulako bai babes bat, baina haiek ere guri ematen digute gertutasun hori, ez? Deusturen errealidadea ondo ezagutzearen gertutasun hori, apur bat erreferentzialtasun horren bila ere joaten garelako, eta hango jendeak hartzen badu esku arte olako proiektuetan, guretzako ere askoz aberasgarriagoa da. Eta hori da entrenatzen proiektuak
daukan guztia, esango nuke, eta zebez, eskerrik asko entzutagatik. Txalo, bero bat mesedez Enekorentzat. Ita honen txandatxua egin behar dugu, luzaketak bai, luzamenduak ez. Bere izten duguz batzuk eta besteak ez da. Orduen, zun bitartez nono galderarik badeko edo hemen baten batek, galderarik egin gure badeutzu Enekori egia da sartu da energiaz eta saldu dutzu edana, ederto. Gainera, deustu nibilitan, nik pentsa dut, igual erreka pasau, deia San Mamesen sartu aldira, eta baina horrendik hor lana dago ez da. Galderarik itaunik, nork finantzatu dau? Eusko Jaurlaritzak, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bilboko Udalak. Garbine, kontatu. Baina, zabalkundea ere egiten ari gara, deustun ari gara orain, baina egia da datorren urteari begira ikusi dugu bebai beste leku batzutatik euki dugu zela deiak eta interesa piztu dala. Batez be Bizkaia inguruan, azkenan hor ere lanketa egiten ari gara, orduan hor, Bizkaiko beste leku batzutan, Loiutik, Muskizetik, Zamudiotik, euki ditugu kontaktuak bai klubekin, bai udalekin, aurrere, datorren urtean ere ikasturte iraietik ekainera arte praktikan jartzeko, eta horretan ari gara, lan da lan. Edarto. Beste galderarik espaldin badau, epaileak txilibutu eukiko baleo, entzonik, eskerrik asko Eneko. Aurrera jarraitu behar dugulako hain zuzen be, eta oin jakin behar dugu zetan ibilizarien gaur goizean. Hainbesteko, 14 talde horren emoitzea zein izendan, bagoaz amaitzen, azkenengo kontutxu ibibino esteko guz, baina ordu terdi luze horretan indozu esan ekarpenak eta gogoetak, batzea eta 10 minutura ekartzea ez da erraza izango. Baina horretan, aleginduko dira hain zuzen bezeueka zibili diren emun aholkularitzako Karmele Etxabe Azkarate eta Deniz Elortzak Gorrotxategi. Karmele eta Deniz pres basauzie, txalo bero bategaz ardai guzan mesedez, eta gure dozuenean zeuena da berbea. Eskerrik asko. Egunon edo eguardion edo. Ez da erresa izan, papel pila horren arten indezuen lana bilatzea, aurkitzea eta lagurtzea. Ariketa zein izan den, gehienok badakizue, danok ez, bazpare gogoratuko dut. 10 kasu jarri dizkizuegu, talde bakoitzari bat, kasu horri lotutako rolak eta testu ingurua zein izan daitezken edo irudikatzeko eskatu dizuegu, eta gero, kasu horretarako ahalduntze ekintzen zerrenda bat. Eta ondoren, dilema bat edo jarri dizuegu. Alde batetik, bereizteko proposatu dituzuen ekintza horiek benetan aldiren ahalduntzekoak, ala jabekuntza bultzatzen duten ekintzak diren, eta gero, ia ezberdintzen alditugun, jabetzea eta alduntzea. Irakurriko dizkizuet 10 kasuak, eta gero Denisek ekintzen laburpen bat egingo du. Kasuak izan dira, Lizarrako jai batzordea, Baionako Etxepare Lizeoko eskolako komunitatea, Amurrioko udal kiroldegiko langileak, Gasteizko EHUko farmazia fakultateko ikasle euskaltzaleak, Bergarako gaztelekuko gaztetxoak, Gipuzkoako Foru Aldundian, Euskarazko administrazio atala izango den atal horretako langileak. Eibarko udalbatza. Internet eta sare sozialak erdaretan kontsumitzen dituzten zestoako nerabeak. Elorrioko lagunarteko futbol talde bateko kide euskaltzaleak eta Getxoko udaleko kultura saileko langile eta arduradun politikoak. Laburtu ez detingo, ordu betian ez dugu astirik euki, baina entresaka bat ingot, bai? Orduan nolabaiteko danetareko ideiak atea dira, batzuk, gehienak orokorrak, baina, eskerrik asko zehaztasun eta etorri zaten, bai? Eta hola, bloketxoka aipatuko izkizuet, bai? Tresenen inguruan, Lizarrako jai batzordearen barrarako hiztegi txiki bat eta euskal musikaren playlist bat, proposatut, Hiztegi teknikoa Amurrioko kiroldegiko langileentzat, baita beste kiroldegitan erabiltzen duten material komuna ere, bai? Hau da, pixkat Inakik aipatu zigun praktiken edo ideien bildumaren, ez dakit abia puntua, bai? Hezkuntzarako tutorialak
euskaraz sortziare, bai, asko erabiltzen dituztelako tartean zestuko nerabe hauek, bai. Eta onda proposamen bat, tresna bat kentzeko, ez sortzeko, baizik da, kentzeko. Foru Aldunditik, izfek hizkuntza hautatzeko aukera ematen du, eta hoi kentzia euskarazko ataletarako, bai? Originalak, bai. Bueno, ikusgarritasunan inguruan, ematearen inguruan, Lizarrako, edo Naparrek proposatu dute festetan, Lizarrako euskaldunen kopuruaz kontzientzia hartzen lagunduko duten kamisetak ateratzea, adibidez. Foru Aldunditik, Gipuzkoatik, administrazioko euskarazko atalen marka bat sortzia, eta hoi erakustia herritarrei, gainerako departamentuei eta bar. Aipatu da ere bai goazen, irabazi arte, eta hor, telebistan olizken erreferente euskaldun edo euskarazko erreferentzia hoiek internetera ekartzeko, ero gehiago ekartzeko sare sozialetara eta bar, hor estrategia komunikatibo bat eraikitzea, diru publikoz lagunduta dauden neurrin, hor pixkat irizpide batzu markatzia. Zehar lerrotasunare atea da, pixkat atzoko kontzeptuak, baina era desberdina daten, alde batetik batzuk planteatute eskualde mailako ikuspegia behar dela, nerabe batzuk tarte baterako herri txiki bateko, uemako, arnasune bateko herri txiki baten egon daitezkelako, baina herri handiago batera jetxi edo igotzen dialako, eta eskualde ikuspegia behar dela. Ipar eta hegoaldeko euskal herritarron artean ere ukipen gehiago behar dela, jarduera partekatu gehiago egin beharko genituzkela, ipatu dute Etxepare lizeokoek. Etorkinekin ere kultura artekotasunerako ariketa ginez, egon daitekela hor win-win, ez, bien arteko irabazi bat. Eta Gasteizko Farmazia Fakultatekoek proposatu dute fakultateen artean ere, hor errealitateak ere desberdinak egon daitezkelako, hor behien arteko egukipen bat itia. Hezkuntza soziolinguistikoan inguruan, adibide ideia asko ondia, lizeotik, eskola komunidade guztientzako, Ibarko udaletik udalbatzako kidentzako, ez naiz luzatuko, hemen Xabi hemen daulako, baina ondia adibideak edo ideiak akonpainamenduan inguruan, Etxeparetik berriz bikote linguistikoak sortzekoa, mintzalagunak, Batzu Marinak aipatu zituen ideiak aintzat hartuta, entzutea eta parte hartzean inguruan ere ariketak, nerabe gazte aurrei espazioak, partaidetza espazioak eman behar zaizkiela, hasteko guk entzuteko hemen eragile gabiltzanok zeintzu dian beraien erreferenteak, nun mugitzen dian, nun dabiltzan, neurketaren garrantzia bergarako gaztelekutik, eta libertimenduan inguruan ere, gauza askoatea dira, game erauntxiak, mundu digitalian, baina, ukatuko dut gure taldeko ideia batekin, aztertu behar da, aizterrazuko fenomenua. Hor, zerbait aida gertatzen, moda berri badago, eta ez dakigun nondi datorren. Horrek agian ideiak emango izkigu. Bueno, eta bukatzeko, azken, galdera horren inguruan edo esan dituzuenak, konturatu zaret eta guk ere elkarpena egiterakoan proposatutako ekintza asko ez direla alduntzekoak, gehiago dira sentsibilizaziokoak edo jabetzekoak, eta talde ia guztietan esan duzue jabetzea lehenengo pauso bat dela, egoera soziolinguistikoaren jakitun izatea, kontzientzia hartzea, begiak irekitzea, eta jabetu gabe ezin dela aldundu, prozesu bat. Bezala ikusten duzu, prozesu hitzan behin baina gehiagotan agertzen da. Eta aldundutakoan berriz proaktiboak garela, ekin egiten diogula, pausoak eman, aldaketa bultzatu, gorputza martxan jarri, ausartagoa izan, eta eragiteko prestatzen dugula gure burua. Eta talde batek egin du sailkapen bat jatorriari begira, ez? Eta beraiek diote, behar bada entzuteko edo jasotzeko ekintzak jabetzekoak direla, eta aldiz, norberak ekintza hori sortzen parte hartzen duenean, aldundu egiten dela. Jasotzen duenean ez, baina sortzen duenean bai. Eta bukatzeko, hau baia, adibide batzuk,
batzuk aipatu dute, korrika jabetze ekintza badala behar bada, eta euskaraldia ahalduntze ekintza bat, edo soziolinguistika saio bat jabetze ekintza bat dela, eta telp tailerra ahalduntze tailer bat. Hoxe. Txalo bero bat, mesedez biei, esan baperra zaizengo, esan dozuen dana batzea, eta sintesia eitea. Espadozue trikitisa eta panderoa aterako, itxiko dotzue tranquil joeten, Aristerratzuko fenomenoa beste egun baterako itxiko dugu, eta ez dozue sinistuko, baino atzo hasi izana oraintxe amaitu behar dugu. Egun luzebi Joan Jakust artean, eskarrik asko Deniz eta Karmele hori dana be jasoengo dozue, eta holan Joan Jaku 17. edizio hau. Eskarrik asko zelanez, eta danak aitatu ingo dodaz, honen babesle diren Euskal Hirigun Elkargoa, Eusko Jaurlaritza Nafarroako Gobernu, Araba, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta Lasarte Horiako udala, eta zelanez, horretan ibili diren langile, teknikari, interprete eta ganerako guztiei ezinbestekoa izendalako euren partea. Moltes gracias, etorri Jakusan lagun katalanei. Gogoratu astelenean inkesta jasoko dozuela, zeuen gogobetetzea adierazoteko, eta handik itxirabe jasoko dozuela bertaratu izenaren egiaztagiria, bai? Argi izan daizuen hemen egon zariela eta argi lotu daiten. Egun honetan entzundako bideoak eta ataratako argazkiak be, webunera igoten joan gara, eta danak laster eukiko dozuez eskura, eta horre ikusi halko dozue, eta atzera be, zeo zer entzun gure badozue, horre eukiko dozue aukerea. Proposamen asko egon dire eta neuretzako, azkenengo parteo esan baino lehen, esan behar dutzuet eskerrik asko, ohore eta plazer handia izenda hemen zeuekaz egotea, eta Bizkai euskereari keinutsu bateitea bi honetan egunetan zehar, normalean ala izeten ez dalako, eskerrik asko danei. Baina, ekstraren ekstra, eta ontsi amaituko dugu, proposamen asko egon dira tartean ikusentzunezkoak, eta gaur baten batek egin dau galdera bat entzun da beste sos erantzun, nik esango dotzuet, aste honetan daukozule entzuteko, aste honetatik aurrera, Wow plataforman ahalaken deitzen den podcast bat, ez da kasualidadea ahalaken, deitzea, eta alduntze linguistikoari buruzkoa izetea topaketa hau, etxerako bueltan entzun gure badozue, konturetuko sarie badauela hemen landu dugun gauza asko, hori bai fikzioan. Eta orain ja bai, nik neure liburua bezaldu dut, baina esan hori itxierako kontua, umore apur bat gehiago ipiniko dugu hain gai serioan, hainbesteko beharra indagero, eta horretarako Euskaraldian ikusi duguan hemen, baina tartetxu bat egin dau, eta zeuekaz batzeko, eta azkenengo berbak, eta azkenengo kontuak egiteko ohorea eukiko dugu, eta horretarako gonbidatuko dut mesedez datorrela Andereño Rosita. Txalo bero bat emon, mesedez, Andereño Rositari. Ai ama, hau poza, Xavier maitia. Ai ama. Aizu Xavier, gauza, bat galdetu behar dizu Xavier mait. Xavier txo deitu diezazuket. Venga, vale. Bai, Xavier txo nungotarra zaitu. Galdera ona. Galdera ona. Berez getxotarra. Getxo, ni Xavier Gehiago Alemania aldekoa ikustet. Olako plantak indagio nola teatzea 5 minutu falta janen. Hemen jartzea, serio, presio pixkat sentituko zuen manex eta beste batzuk ez da. Xavier nik zenbat minutu dauzket. Nik zuri ez dizut mugari jarriko, Nola, Ni Xabi, banoa, jarri jazu mugan. aretoa usten denean, etxera. Ez que, Xabi, nik nahi detzu horre ateatzea. Venga, bale. Ateako altzea. Hori baldima, banoa, eta Bazoa ez da etorriko geho, naiz. 5 minutu barruola Nik atera ordu eta terdi jarri pentsatzen nun. hemen, taite jazu. Venga, bale. Ta hola nila presioi sentitukoet, bale? Estresa, hemen estres linguistikoa baino estres gehiago ere sentitu hemen eondianak, ez da? Xavier horri ikusita, ala bai jajuti aukezu maitia, bai. Ai, baino etorri gero, Xavier? Ai, izane, bueno, eskerrak eman nahi dizkizuet hemen gehatu zeaten guztioi, zehatzotik gaurrea. Antzematea ostirala eta atxaldeko ordubik jatripake, eta buruare jaukiko zue
Ordun, bueno, nik eskerrak eman nahi dizkizuetze hemen gehatu zeatenak, zeate eskolako ikasle txintxonak. Nik ikasle txintxontzat eukitzet bolsuan beti, itxoine, ea gometxak eukitzeitut, bakit ja ez dala ematen bainan bira, ni beste garai batekua naiz, eta esango izuet pedagogi berrik da osondo daudela, baina garai baten gauz batzuk funtzionatu itezuen da gaur egun funtzionatzen jarraitzeue. Ne gometxak ikasle txintxoi, galderak iteituzte noiri, handere noi kasoiteieten nei, etxeko lanak inda ekartzeituenei, gometxa jarri, ta bira, inbidiake askoiteu. Ze inguruko ikusita errepikatu nahi izateu, Ordun, bueno, jun aurretik matxiak goatu jazue, zuetako bakoitzak earki irabazitaukezuela gometxa. Bale? Bueno, ta hau esan da, nik zea ikustetenez honezkeo ja teoria eta praktikaz bete eta eukiko zuela burua, ta igual ja zuen buruke limite bat euki dezakela, bakit oso jende, zesangoet, inteligentea, saiatua eta arrazeatela, baina mundu guztik limite hauke. Ta ostirala eguerdiko ordubik bastante limite izatea. Baina tira, nik azkeneko aportazio bat egin nahi nuke, zera, egila da azken aldin, bueno, handereño urte luzetan, beste garai batzuk zian, eta guk zesango izuet, zorrotzagoa ginen, gauz batzutan ez ginun asmatuko, baina euskera tardaran kontukin tontakeri gutxi gurian, Hortan, bueno, fa jartzen ginen, eta bira kontzientziak landu genitun. Ez dakit modurik, traumatismon batez sortuko ginen, ez dizuet ez esango. Baina, bueno, gaur egune iruditzen zait zesango izuet. Errespetatze horren aterkipen, deskafeinatu xamarrak bihurtu ez otegean, baina tira, igual hau udaltopeko urrengo urteko topaketetako gaia izan leike. Bueno, aurten gaia ahalduntze, itxoine, eske ja gauz batzukin, nola zan aurrena, jabetzea eta gero alduntzea ez da, klaro, nei hoi, pentsatzet denei hoia garbi gehatu zaizuela ez da, ja lehendik ez bazenuten uain, jabetzea eta alduntzea bere izten jabakiu ez da, baldakiu, osondo matxiak gometxak hemen dauzketela, Bueno, ordun, alduntzeana garrantzitsua da, baina igualaigea eskaloi batzuk saltatu nahien area iristeko, eta ez da modurik, jabetzeik gabe alduntzeik ez da hola argi gehatu zaigu. Eta nik esango izuet, Euskaraldi hontan, Euskal Herrin barrena saio askoiten nahi naiz, bale? Eta, klaro, Euskaldun jendiak ez daki estresatuta da honik. Ez daki, Ni beti teiet galdera, Zuek estresatuta altzaudet eta jendek ez? Ordun, klaro, aurrena tokatze zaigu jende hoi zaplastekua ematia. Ta hoi ez da txegina, ez da? Nik esateiet bai estresatuta zaude. Zuk ez dakizu, baina estresatuta zaude. Klaro, ez dakin bati. Estresatuta da hola ikusaraztia. Ez da atsegina inorentzat, ez da?
Baina, klaro, goiko eskaloira jo nahi badeu, aurrena, plas! Ez da obesteik, eske gizakilek nola ikaste deu. Eroita? Urdun, zuen guztio lana da jendeai plis, plus, plus. Sentitzet matiak igual zuek, klaro, nahiko zenukete gauzatxegino nagokitia, baino tokatzea, bale? Ordun, baina netzaituet olautziko ados, osea, nik aurrena gomendatzei zuet jendiai plis plus itea, bale? Alegia, esplikatzea zuen herritako euskaldun guztiri, ez badakit ere estresatuta daudela, eta estresatuta ez badaude da nahikoa kontzientzia euskaldun ez dakatelako, ointzako nik, nun daude, ointzako nik gometxa beltzak dauzket. Gomendatzei zuet bakoitzai kilo gometx beltzer ostia, eta galdetu. Ez zaude estresatuta, bai zaude. Esplikatuta lere esaten baizu, bea ez da hola estresatuta, atzo aipatze ziguten zea irakasle gai batzuk bezala, ba ordun gometx beltzak banatzen hasi, barra. Ja, estresatuta daudenen horrek esan nahi du ja kontzientzi minimo bat baukeala. Bale, Oia da pauso bat. Urdun ja pauso hortan daudenen tokatze zaizue lan polita, bale? Jendia altxatzen laguntzia. Oire zuon guztion lana dalako denona guztiona. Eta horretarako nik Euskaraldiak emanten digun tresna bati erabilera berri bat eman nahi diot, proposatu zueia gauza praktikok, Belarri prespegatinak sobratu dia herri guztitan, eta ez badaukazue ondoko herrikoei eskatu, bale? Urdun, zertan datza urrengo pausua? Ja estresatuta dauden oiei, jartzia, ze esango izuet, herriko txoko ezberdinetan, belarri prest guneak. Zer diala? Nere belarri ja prest dago zure traumak entzuteko. Zure minak euskaldun bezala estresatuta zauden egoera guzti hoiek, eta ordun entzute aktiboa deitzen den metodoa erabiltzezue, bale? Alegia aurrian jarri belarria ondo iriki eta entzun, irripartxo bat, eman behar badio bizkarren pixkat, bai. Bale, baino oraingon goxo, goxotasunez hartu zuen herritarrak eta lekutxo batin entzute horri. Eta gero ja, hemen ikusitugu alduntzerako beste tresna batzuk oso erabilgarriak eta nik besteren bat bauketola motxian azaltzeko Xabier ez datea guaindik. Ordun, zer dauket? Sentitzen maitiak, baina ontako igual estedentzik eskatzen hasi behar dezue psikologian eta pedagogian formazio saio batzuk iteko. Ze, klaro, zenek esan dizuezuei guain belarri funtzioa hain behar dezuela eta beste funtzio batzuk. Ahalduntzen lagundu jendia, oiez talan makalaba, zeinbat formazio behar dia eskatze, zuen udaletxetan animo eta eskatu formazio saio batzuk, bale? Izan leike udaltopen urrengurteko proposamenare, bai? Eta, belarri pres puntuak jarrita gero, beiranik, ekonomikoki oso merkeak dian zenbait material gomendatzeizkizuet zuen herritarren alduntzean asko lagundu dezaketenak, bale?
Demagun herritar ahaldundu bat erabaki hartutaukena euskaraz atope alde guztitan, aldun guztitan eta ezindunetan bai saiakera. Banik bolsoan gomendatzeiet eramatea oso tresna interesgarria, aurren jartze tokatze zaizunen bat, hablamen castellano que no te entiendo bat adibidez, bazuk bolsoan hartzezu, eta ez dago ezer esan beharrik, bale? Zuk sudurra jarri plantatuan txe, eta bazuaz. Claro, que gomendio hau ez du balio aurren daukezun hoi demagun paper garrantzitsu bat eman behar badizu, bale? Ordu nere gomendioa da, mingaina ikoskitia, bale? Papera jaso eta ja papera daukezunen ordun bai. Esatet material merke xamarra dalako eta zuen herritako aurrekontua. Ez bada hainbesteakua, pues, hau gehi euskaralditik sobratu dian pegat. Hombre, Xavier, pasa maitia. Ordua da, bueno, ordun. Ez, esan didate pintxoak banatzen ari direla plazan. Serio? Ai, Xabitxoen, baguaz, Bainon materialan zerrenda, merke, sudur gorriak, euskaralditik sobratutako pegatinak, bale? Eta gometxak eskolan eskatu itzakezuen nahikoa presupuesto ez badao, eta gero euskaralditik sobratu diren banderolakin, jendiai inauteritako supereuskaldun mozorroa aiteko kaparakore balioue, edo, claro, eskerrik asko, hoixen ere aportazioa eta segi maitiak oaindik bidea luzia dakau ez etxi, ez da erresa, baina, bueno, hemen gaude eta postutzen naiz. Txalo bero bat anderoño rositantzat. Xabi maitia. Eta guazen plazara. Hauek hemen geratuko dira, ematen du ez daukatela presarik alditzeko. Ez Xabik merezita irabazitu gometxa, bale? Bueno. Beste bat arte, ondo segi. Aio matxiak txintxo ibili.